Euskadi Irratia. 20 minutu goizeko 10:00 da iristeko, eta gaur asteazkena izan da tarte bat hartuko dugu ekonomia arloko albisteak aztertzeko. Gurekin da Mari Jose Aranguren, Deustuko Unibertsitateko Orkestra Institutuko zuzendaria. Mari Jose, egunon. Egunon. Orain aste batzuk autonomia erkidegoko eta Nafarroako enpresen egoera finanziarioari buruzko txostena aurkeztu zenuten. Zorrak enpresen martxan duen pixua eta gero eskura dituzten finantziazio bideak, aztertu dituzte, eta horrek ze garrantzia daukan enpresen lehiakortasunean, ez? Hori da, bai. Azkenean, krisian zer ikusi dugu, hainbat enpresak, euskal enpresak, naiz eta produktu nauki edo zerbitzu onak eskaini, ez bazeukaten finantzazio estrategia egoki bat, horri egokitutakoa, likidezia faltagatik edo finantzazio iturri faltagatik, itxi beharrata dena izan dutela, ez? Eta orduan gai hori garrantzitsua irutze zitzaigun lehiakortasunerako eta lurraldearen garapenerako aztertzea, eta lan lerro berri bat ireki genuen institutuan analisi horiek egiten hasteko, batez ere kontziente izateko zein dan egoera, eta horren arabera landu behar diren estrategiak eta bultzatu alizateko. Ez da, hau izan da, lehenengo txostena egin duguna. Ondare aldetik, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako enpresak Espainiako batazbestekoarenak baino hobeto daude? Txostenaren arabera bai, ez? Ikusten da gure enpresen kapitalizazio maila altuagoa dela, hau da azkenean enpresek bere baliabidek, beraiena dituzten baliabidek pixu handiagoa dutela bere aktiboetan eta zorpetze maila txikiagoa dela. Baina hau beti izan da, horrela Euskal Herriaren kasuan, Espainiarekin alderatuta, ez? Beti hemen zentzu horretan segurugo jokatu degula esan dezakegu, ez? Baina ikusten da krisian zehar, lehenengo urteetan bilakaera Euskal enpresena hobea dela, eta krisi gogorrena izan dugun urteetan hobeto iraun degula, hobeto aguantatu degula, horregati baita ere, egoera hobean geundelako, zorpetze maila bajoagoarekin eta bar. Baina gero azkeneko urteetan, Espainian, azkeneko errekuperazio urte hauetan, Espainian azkarrago manda, pixkat errekuperazioa, eta orduan bilakaera zertxo baito beha izan da Espainian. Egin duzuen azterketa hori oinarri hartuta, kreditoa kontutan hartuta duten arriskuaren inguruan, eskala batean zer nabarmenduko zenuke? Momentu honetan, arrisku, oraindikan ere daukaguna da, menpekotasuna handia finantzazio, bankuekiko dugun finantzaziorekiko, ez? Kulturalki, hemen, normalean, enpresek finantzazioa behar dutenean, jotzen da banku sistemara, ez? Eta orduan ikusten dugu beharra, menpekotasun hori, geisten joateko. Naiz eta momentu honetan egoera ez den arriskua handikoa eta bar, berriro ere etorriko dira krisiak, eta orduan ez baldin baditugu aurretik menpekotasun horiek geisten, momentu horietan gaizki pasatu daiteke. Eta ze aukera ikusten duzu? Menpekotasuna geisteko esan dut bankuena ez den beste finanziazio iturri bilatzeko? Hor ikusten da, enpresa handiaketari dira pauso batzuk ematen, ez? Bitarteko bestera bateko merkatuetara joaten, eta bar. Enpresa txikietan zailagoa da, ez? Azkenean, baita ere kultura finantzario txikiagoa dagoelako, eta orduan finantzazio kudeaketarako gaitasunak sortzen joan behar dugu gure enpresa txikietan, eta gero baita ere oso importantea da menpekotasunaz aparte garatzea edo lotzea enpresaren estrategia finantzazio estrategiarekin, ez? Bat joatea, segun ez da berdina enpresa batek ez dakit soluzio oso bat eskaintzea eta produktu bat ez baldin badu saltzen, baizik eta ez dakit orain kafeta ari diren bezala, ez? Azkenean trena saltzeaz aparte, horren inguruan dauden mantenimentuko soluzio guztiak ematen dira. Orduan horrek finantzatzeko ere estrategi berriak garatzea eskatzen du, ez? Hor, enpresa handiak aurreratuagoak daude, eta iruditzen zaigu, enpresa txikietan ere gaitasun horiek sortzen joan behar degula, ez? Eta gero, beti aipatzen da tamainoa, ez dakit bategiten den euskal enpresak pausori emateko, bategitearen pausori emateko nola ikusten dituzun, edo beharrak agindutakoaren arabera emango dira bategiteak, enpresenak. Bai, nik uste hor kasuan kasuko analiziak egin behar direla, ez? Osea, bategitea zaila da
orokortzea kasu guztietan, ez? Bai ikusten da, hainbat erronkei aurre egiteko finantzazio estrategiak garrantzitsua direla eta horretan tamainak eragin handia daukala, ez? Eta orduan bilatu behar dira mekanismoak, kasuan kasukoak, ez? Ikusteko horretarako ze pausoak eman daitezken, ez? Bategiteak izan daitezken edo enpresaren beraren finantzazio kultura sendotzea den eta barrez. Orduan ia kasuan kasuko analiziak behar dira. Pixka bat zuen txostenan agertzen diren ondorioak gehiago xehetuta lurraldei dagokionez Araba eta Gipuzkoako enpresak agertzen dira Bizkaikoak baino hobeto. Zergatik da hau? Bueno, segurazki ez dugu hori sakonean aztertu, ze gure helburu nagusia zen ikustea arrisku foko garrantzitsuak zeuden ala ez, hiru lurraldetan ere, eta ez da inon azaltzen, naiz eta Bizkaia okerrago azaltzen den, ez da arrisku foko handirik ikusten ez, baina bai, uste dugu dela, Bizkaiaren kasuan industria pixu bajuagoa daukalako. Azkenan industriak margin handiagoa ematen du. Industrian errentagarritasunak altuagoak dira zerbitzuetan baino. Zerbitzuetan irabaziko marginak asko zeristuagoa dira, lehia baita ere handiagoa delako eta bar. Eta orduan hor egitura sektorialak eragin handia dauka. Horre sektorei dagokionez, manufakturako enpresek berreskuratu dute, krisi aurreko errentagarritasuna, baina zerbitzuetakoak ez hainbeste, ez? Hori da, ikusten da ez, 2008 urtea 16ekin alderatze deu, egia da 2008 urtea oso urte hona izan zala, eta oso emaitza ekonomiko onak izan zian, ez? Orduan ikustea 2016ra industriak bai, errekuperatu ditula garai hartan genituen errentagarritasun mailak, baina zerbitzuen kasuan oraindik errekuperazio hori ez dela eman, ez? Azkenean zerbitzuetako sektorea, ez daki ostalaritzan, edo ez baldin bada oso zerbitzu espezializatua marginak altutzea edo handitzea zaila delako. Lehen aipatu dugu finantziak eta egia esan zuen txostenaren aurkezpen ekitaldian Kutxabankeko ordezkariak nahiko argi hitz egin zuen, ez? Esan zuen merkatuan narkotizatuta dagoela eta diruaren prezioa igotzen denerako prestatu egin behar direla enpresak, beste bankuak ez diren, beste finantziak eta iturri berriak bilatu behar direla ere bai. Pedro Azpiazu Ogasun Sailburua izan zen baita ere, zuen txostenaren aurkezpen ekitaldian, Jaurlaritza prestatzen ari den inbertsio funts publiko pribatua gogoratu zuen, Kafen Jaurlaritza Kutxabanki erosi zizkion akzioak izan ziren aitzindari. Hortik aurrera, ze paper jokatu behar du inbertsio funts horrek zure ustez? Nik uste gure herrian beti industri politika oso aktiboak izan ditugu, ez? Eta sektore publikoa beti egonda konprometitua baita ere gure enpresen lehiakortasuna bultzatzen, ez? Banku sisteman eman den erregulazioa onditzearekin, hemen kutxek izan duten paperean, gaitasun gutxiago daukate orain joko hori izateko, ez? Eta orduan zentzu honetan horrelako funtsak gure industri politika aktibo hori lantzen eta enpresentzako lagungarri izaten laguntzen du. Zergaitik, enpresen hazkundea bultza behar baldin badeu, gure enpresa askok oso enpresa handiekin lehiatzen dutelako, funtsa hauek sartu daitezke inbertsioak egiten hor, beraien kapitalean parte hartzen baita ere, eta horrela laguntzen nolabait ere bertako ekonomiaren hazkundean, ez? Eta zentzu hortan adibidez, Foru Aldundiak atera duen beste funts bat ere, pribatua dena, ez? EASO, nola deitzei? EASO Ventures. Hori da, EASO Ventures, antzekoa da, ez? Osagarria da, azkenean kasu honetan, kapital pribatuak pixo handiagoa du, publikoak baina biak azkenean bideratuta daude, enpresen hazkunde horiek errazterakoan, sektore publikoak eta beste hainbat inbertsio pribatuk ere papel bat jokatzera, ez? Ego Euskal Herriko enpresen egoera finantziarioari buruz, orkestrak egindako lehen txostenaren aurkezpenaren informazio xea gaur Mari Jose Arangurenen eskutik. Eskerrik asko, Mari Jose. Ia esker zuei. Beste bat arte.